Eguerdion. Bizikera berritu eta zuzendu nahiez, otoitzaldi ondara etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Eta gaur batez ere ongi etorri beroa eman nahi diet, segura zerain, mutilua eta idia zabal aldetik etorri zeraten fededun guztioi. Denok zerate gure zeruko amak eta arantzazuko amak onartuak. Bere erabakiak hartu behar dituenean gizakiak, bizitzarako jarrera bat hartu behar du aurretik. Jarrera sendoa. Bizitzako egoeretarako erabaki zuzenak eta jatorrak hartu dituena da gizaki heldua. Kristoren jarraitzaileak izan behar duen jarreraz ari zaigu evangelioa gaur. Bihotz garbia eta kontzientzia katsik gabea da jarrera zuzena. Jokaeren ondorio denak erantzukizunez onartu eta Jesusen maitasun zehatzaren arabera jokatzen duenean da kristau kontzientzia ona eta garbia. Jesusen jarrera eta jokaerak dira Kristoren eredu eta bide bakarra. Jesusi entzutera etorri gera otoitzaldi ontara, hasi dezagun gure otoitzaldi hau, zuti jarri eta kantatuz, agur Jainkoaren ama Maite Maria. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Beregana biltzen gaituen jauna, igandero alaitasunez eta bakez betetzen gaituen jauna, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Arantzazuko Andre Mariaren 9 urrenean, hemen gatoz elkarrekin, Eukaristia ospatzera. Hasteko, jar gaitezen Jainkoaren aurrean geure barruko egiarekin, eta eskadezagun garbitzen gaituen errukia. Jesus jauna, bihotz-urratuan salbatzen abidalia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna,
eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu Aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Denok berriz. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Zeru lurren jainkoa, zugatnik dator on guztia. Sartu gure bihotzean zuganako maitasuna. Lotu gaitzazu gero eta estuago zeurekin, gure baitan indar dezazun onden guztia, eta indartu duzuna arreta handiz zaindu. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Legea jainkoaren hitza dela uste du predikariak, gorde eta bete jainkoaren agindua. Jainkoarekin elkar aurkitzeko bidea da legea, baina egiazko gertutasuna jainkoak gure izenez deitu gaituenean sortzen da. Hala esango digu Deuteronomio liburuak. La sabiduría que corona todo el saber es la cercanía de quien está presente cuando Dios llama a cada uno por su nombre. Dios viene en busca de quien le busca. Escuchemos del libro del Deuteronomio. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion herriari. Orain, Israel, entzun irakasten dizkizuedan legeak eta erabakiak, eta bete.
Horrela, biziko zarete eta jaunak zeuen arbasuen jainkoak emango dizuen lurraldean sartuko zarete eta haren jabe egingo. Ez erantzi, ez kendu, nik agintzen dizuedanetik ezer. Aitzitik, betei nik ematen dizkizuedan jaunaren zeuen jainkoaren aginduak. Gordeitzazue eta bete, horrek jakintsu eta buruargi egingo baitzaituzte herrien aurrean. Lege hauen berri izatean esango dute. Bai herri jakintsua eta buruargia nazio handi hau. Izan ere, ba ote da nazio handirik bere jainkoak guk jauna geure jainkoa bezain hurbil dituenik dei egiten diogun bakoitzean. Ba ote da nazio handirik gaur nik adierazten dizuedan irakaspen hau bezain lege eta erabaki zuzenak dituenik. Jaunak esana zintzoa jauna biz. Zintzoa jauna biziko da. Zintzoa jauna biziko da. Zu bizi zaren mendi hortan. Jokaera prestua duena, justiziaren arabera ari dena. Bioz barrutik egia dioena. Min luzez dena, lagun urkoari kalterik egiten ez diona. Auzokoa iraintzen ez duena. Zintzoa jauna biziko da. Zu bizi zaren mendi hortan. Mespretxugarria bere aurretik bota, eta jainko zaleak horatzen dituena. Bere kaltetan izanik ere emandako izari eusten diona. Errugabearen kaltetan eskupekorik hartzen ez duena. Sinistea, jainkoaren hitza erantzukizunez onartzea da sinistea. Jainkoak du ekimena eta iniziatiba, eta gure jokaerak garbitzea konbidatzen gaitu. Hala esango digu Santiago apostoluak eskutitzea.
Creer es ya comprometerse a favor de los desvalidos y oprimidos y no mancharse con el mundo de la opresión y explotación. Escuchemos a Santiago Apóstol. Santiago apostoluaren gutunetik. Enez nide maiteok, emaitza on eta doain bikain oro goitik dator, aitagandik, aldaketarik eta ilunaldirik ez duen argien egilearegandik. Berak ala nahita bizia eman digu egiaren mezuaz, sorkari guztien artean lehenengoak izan gaitezen. Onar ezazue otzan zuengan erein den eta zuek salbatzeko indartsu den mezua. Bete ezazue mezua eta ez entzun bakarrik, zeuren burua engainatuz. Jainko aitaren aurrean benetan garbi eta akatsik gabeko erlijioa hause da. Umezurtzei eta alargunei beren premietan laguntzea, eta munduko gaiztakeriarekin nork bere burua ez kutsatzea. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Ez dihua tradizio, ohitura eta usadioen kontra Jesus. Ohitura asko onartzen ditu. Giza ohiturakerien kontra dijoa batez ere Jesus. Ohitura eta usadio sakratuenak jainko nahiaren barrenean dagoena da beti. Eta jainkoaren nahi sakonean lagun urkoa da. Bere ustekabeko guztiekin lagun urko dena. Evangelioan eratzuko dizkigu Jesusek bere erakutsiak eta jakinarazi nahi guztiak. Jesusi entzuteko presta gaitezen, zuti jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Bedenkatua zu, Maria. Guztien jaunak baitzaitu egin, erregi. Jesucristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, bildu ziren Jesusen gana farisiarrak,
eta Jerusalendik etorritako idazlari batzuk, eta ikusi zuten ikasleetako batzuk esku zikinekin, hau da eskua garbitu gabe jaten zutela. Farisiarrek eta gainerako judutar guztiek ez bai dute jaten eskuak ondo garbitu gabe, zaharren ohiturari jarraituz. Eta plazatik etortzean ez dute jaten bustialdi bat hartu gabe. Eta badituzte horrelako beste ohitura asko, gatilu, pitxer eta ontzia garbitzeko zaharretatik ikasiak. Orduan, farisiarrek eta idazlariek galdetu zioten, zure ikasleek zer dela eta ez dute gordetzen zaharren ohiturari, eta zergatik jaten dute esku zikinekin. Hark ordea erantzun zien, itxura zaleak, ederki asko esan zuen Isaias profeta zuetaz, idatziri baitago, herri honek Espainiaz goresten hau, baina bihotza urruti dauka niregandik. Hutsa da ematen didaten gurtza, gizonen agindu diren erakutsiak erakusten bai dituzte. Jaungoikoaren aginduak bazterrera utzi eta gizonen ohiturak gordetzen dituzue. Jesusek berriro dei egin jendeari eta esan zion, entzun guztiok eta adi ezazue hau. Ez da ezer kanpotik sartuz gizona zikin dezakeenik. Barnetik ateratzen dira denak zikintzen du gizona. Barnetik, gizonaren bihotzetik ateratzen bai dira asmo txarrak, lizunkeriak, lapurretak, gizon hiltzeak, ezkontz nahasteak, diru goseak, gaiztakeriak, maltzurkeriak, loikeriak, bekaizkeriak, gaizki esateak, haundikeriak, zorakeriak. Gaitz hauek guztiak barnetik ateratzen dira, eta hauek zikintzen dute gizona. Jaunak esana, Kristau senideok. Evangelioko esaldi batek lagundu diezaguke oraintxe entzun dugun o ditugun irakurgaien mamira etortzen. Gizakia ez da ogiz bakarrik bizi, baizik jainkoak esaten duenetik bizi da. Gaurko irakurgaiek gogotik ohartarazten gaituzte jainkoaren izari erne egon, sakon entzun eta betetzera. Ez dugu eta ez genuke izan behar hori baino aurreragoko zereginik bizitzan. Aldi berean, zeregin hau, jainkoaren itzari erne egotea, entzun benetan eta betetzea, zeregin hau, zeregin fina eta delikatua da. Eta gizakiok askotan, Jesusek esan digun bezala, nahastu egiten ditugu batetik jainkoaren hitza, eta geuk sortzen ditugun giza tradizioak. Jainkoaren hitzaren inguruan, bai, baina gureak dira. Eta ez dira gauza berdinak.
Noiz gertatzen zaigu Jainkoak zuzentzen digun hitza, bere erakutsia bizigarri eta askagarri, konfusio hortatik libratzen geranean. Horretarako, Jainkoari bere hitza onartzeko gure entzumena findu egin behar dugu. Eta hitz hori bereizten ikasi. Bere izenean sortzen ditugun beste tradizio horietatik. Jainkoa zuzentzen digun hitzean hurbila agertzen zaigu. Eta bihotzera mintzo zaigu. Entzulea dugu. Jainko arrotzak ez bezala. Santiagok esan digu, aitak ala nahita bizia eman digu egiaren hitzaz. Eta oraindik zehatzago, onarrezazue hotzan-hotzan, zuengan erein den eta zuek salbatzeko indarra duen hitza. Puntu hau erabakiorra da, Jainkoaren hitza harridura biziz deskubritzeko eta giza tradizioetatik bereizteko. Jainkoaren hitzagabe gutako bakoitzaren bizi problema sakona da. Galduta gaude. Heriotzean ezinduta bizi gara hitz hau gabe. Giza tradizioek ez dute sormen indarrik inor salbatzeko. Bai ordea Jainkoaren hitzak. Hitz hau hotzantasunez onartzeko eskatzen zaigu. Apaltasunez, eramanbenez. Hitz hau Jainkoak berak bihotzean ereiten digun alearen gisakoa da, eta guk uste dezakegun baino lan handiagoa eta zabalagoa burutzen ari da Jainkoa guregan eta besteengan. Baina lan hau gure kontroletik kanpo dauden bideetatik burutzen ari zaigu Jainkoa. Besteak beste, bere hitza apal-apal hartzeak hori esan nahi du. Gure kontrolatu behar horri uko egitea. Jainkoak gurekin ari duen lana burutzeko, gure usegiteekin ere kontatzen du. Ustezko gure porrotekin ere kontatzen du. Jainkoak bere hitzez salbatzen gaituen seinalea hau da. Hitz hori miresmenez, harriduraz deskubritzen hasten garela. Eta hitz horrek salbatzen gaituelako, heriotzetik ateratzen gaituelako, betetzera ere garamatzala. Hau da, Jainko hurbil salbatzailea bihotz osoz maitatze bidean ipintzen gaitu. Eta umezurtz eta alargunei beren premietan laguntzera eramaten gaitu. Hori atsegin du Jainkoak. Horrek konpontzen du gure mundua. Horrek bizi berritzen gaitu. Eta hori gertatzen zaigunean, orduan libratzen gera etsaia kanpoan ikustetik. Arazoak kanpotik datozkigula uste izatetik. Besteek kutsatzen gaituen beldurretik. Ez dugu geure inguruan eta geure gizartearen inguruan esi babesgarri bat eraiki beharrik.
Ez, arazoa geure bihotzean dago. Eta arazo horren kontu jainkoak darama, salbatzaileak. Eukaristia honetan, utzi dezaiogun jainkoari, gutako bakoitzari bere bihotzera bere mintzo salbatzailea zuzendu dezaigun. Eta eskertu dezaiogun, beti gogoan gauzkalako, eta guk uste baino hobeto garamatzalako. Egin dezagun gure fedearen aitortze. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztituna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez diezazkiogun zeruko aitari gure eskariak eta munduko pobreen beharrak. Entzun arren jauna. Eliz gidari guztien alde, elkartearen zerbitzuan ari direnen alde, munduko fededun guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Otoitz egin dezagun ikasle eta irakasleen alde, ikasturte berriari egiten dioten guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Gerran ari diren herri eta pertsonen alde, migrazioen jario ikusgarrian asko sufritzen ari direnen alde. Eska dezaiogun jaunari. Otoitz egin dezagun geure alde, gure familien alde, gehien sufritzen ari direnen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona gure eskariak, zu bai zaitugu on guztien iturri agortezinen. Entzun gaitzazu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Nideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskaintza santu honek, jauna, ekar diezagula beti zure salbamenaren doaina. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zure indarrak bere betera eraman dezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Miragarria da berak Pasko misterioaz egin digun hau. Bekatuaren eta heriotzaren menpean bizi ginenok bere ospe ederrera deitu gaitu. Eta orain hau dugu izena, jatorri hautatu, errege eta apaiz, nazio santu eta zeuretzat eskuratutako herri. Horrela, ilunpetatik zeure argi zoragarrira deitu gaituzunok, zure egintza harrigarriak non nahi zabal ditzagun. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere goguz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigar. Hau da sinismenaren misterioa. Zu berriz etorriak
jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gozainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Eta errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia dobatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita, jainkoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta irakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerbera zaila, santu izabeli zure izena, etorren izure deikoa, egin berri zure Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure zu erregetza, zure ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuen, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiogun elkarri jaunaren bakea. Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu ondoko pekatua.
du munduko bekakua. Hona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, aitaren hitz guztiak bat ere gorde gabe bihotzera esaten dizkiguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatu naiz. Gure ondoan jauna egon zaite beti, kanta dezagun. Gure ondoan jauna egon zaite beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzai eta gozore hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixoak zu gabe. Denok? Gure ondoan jauna egon zaite beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti ego. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti ego. Gure ondoan jauna egon zaite beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zu gure posata itxaropen, zurekin goaz aurrera. Egunen baten zure betiko hartaldea izatera. Egunen baten zure betiko hartaldea izatera. Gure ondoan jauna egon zaite beti, zuzara gure bide eta gure bizi.
dezagun otoiz. Mahai santuko ogia harturik otoiz egiten dizugu jaguna. Maitasunaren agiria den janari honek sendo dezala gure bihotza, gure senideengan zu zerbitza zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Askotan gertadakiguke, igandeko mezan gurtzen eta ohoratzen dugu jainkoa Espainekin, baina ez behar bada bihotzarekin. Belarrekin entzutea ez da nahikoa, evangelioa eramaean behar da bihotzera eta bizitzara. Bestela gure kristau bizitza fariseismo hutsa gertaliteke. Jesusen hitza eraginkorra izango alda gaur gure bihotzean eta gure bizitzan. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.